Gaur egunez da erraza. Gaur, maiatzak 17 homofobia eta transfobiaren kontrako nazioarteko eguna. Oraindik ere, lesbiana izatea, homosexualizatea, transexualizatea, gauza gogorra da. Bai gazte izan, bai heldu izan. Indarkeri mordo bat jasan behar izaten dugu, arautik kanpo egoteatik. Eta zoritxarrez, indarkeri homofobikoak ez ditu bakarrik, homosexualei edo transexualei eragiten, danoi eragiten ditu. Horrek behartzen gaitu mutilak urbil ilun izatera, eta neskak rosa fusia izatea. Bakoitzak dan bezalako koloreko izan beharriak. Zizan berdio. Ama, usua gustatzen zait. Fuerte, que fuerte, que fuerte! A ver, guardian musutxo batzuk bestik ez dion. Bale, ez di izen debade emate musoetakoak. Ezana ezena da, mundiala, flipantie, kristonak izen diela. Eta, ezin inoi ezan. Laguneia ez diogu ezer ezan. Ez dugu lertuko. Ez egun asko. Legun ulertu honi, arnaion sartu da bizitzi esatezakola. Ta benetan, jakingo bat zenue arnaio zarronek zenbat itotzen. Gure akalaba haute gona horrez. Ez dutena ententzen da, zerkitzako ez diten izaten usua gustatzezakola? Kilometro atzemat entzakola. Bere gela zartzen izan bagozira handa horretan, telefonotiken ikita jikita jokota jutzategin ez zirgirritet. Gure akalaba, baina, izan gure, gabaz! Zagiz, gure gizonak eta bideok zein zeu, hola gozak eharra batek hartzen. Nik uste talaren ez bere sekretu horrek atzik ditu da. Nik uste kontauko baino azkio izango litzakez eta libre hori. Igual lagunte berko nioke kontatzen. Bai, igual bai ez. Eharra bada pertsonien libre sentitzia. Nahi du bezalako izentia, rogu bat zidei galdea. Azkia. Bizitzan beldurrik ez. Eraso guztien aurrean, ez izin duzala. Gente nazuk libre, eta osik ez daudenik, gu ere homosexual edo transexual izen, edo ez izen, ez gaude libre, eta inor. Pentsau diferente edo sexu kontu diferente bizitzikin, zenbat eta diversidade handilloenki, zenbat eta diferentio izen, hobiek izango. Eskerrik asko, eta hori, esku altxa, eta gaurko lelue fuerte esan dezagun gano batean. Venga, gora esku gano. Alpa ez, naizela maitatua esan berda. Así que venga, dara mutila eta neskak. Fuerte! Naizela maitatua. Oso importante izagu klaseek antiolako ekinazea, alarika errazuzea. Irudizagu olako gauza txikitan ikaztea eratzen. Iritsi zaigu guri importantzia launa ekartzia, azpetindan eta jendia hola, importantzia laba edadez berezituko egiten erakustia, benetan pertsonietan bezala eta danoi aceptatzea egun gauza, beraz ez da eskultur eman berdan zeo zer, eta plaza ekartzea junek zatu mazilak importantina da, erretar danoi ikutza egun gauza, nahiz eta gehu izen o gehu ez izen, danoi ikutza egun gauza rati da, importantzia plazan izie, danotzako alako. Eraso sexistarik ez.